Arratsaldeon, gaurkoan Begoña Ugarte daukagu gurekin, Iruña Harrera kidea da, eta aurtean antolatu duten karabanei buruz hitz egitera dator. Arratsaldeon Begoña, zer moduz? Arratsaldeon. Ongi? Eskerrik asko, gonbidatzagatik. Bai, beti gonbidatu zara, mesedez. Konta iguzu, pixkatereko kontestuan ipintzeko, konta iguzu zer den Iruña Harrera, zer motatako lanak egitetu zuten bertan? Ba, Iruña Harrera esan daiteke plataforma badela, kolektibo batzu daude barne eta pertsona baita ere. Eta sortu zen, duela 3 urte, gutxi gora bera, siriar refuxiatuak etortzen hasi zirenean eta horrela, jendea elkartu zen, ustez harrera egiteko, jendearen beharra izango zela eta pixka laguntzeko, elkartasuna adierazteko eta harrera on bat egiteko. Gero hori ezen gertatu, ezen jendea ailegatu, oztopo jarri zitzaion jendeari harresiak itxi, harresia mugak itxi egin ziren, eta ziren bete ez da ere gobernuen arteako hitzarmena errefuxiatu kopuru zehatzak ekartzeko hori ere zen bete, baina gure nolabaiteko elkartasuna edo harrera asmo hori bihurtu zen sensibilizazio, eta salaketa, sensibilizazio eta elkartasun helburua zuen lana, ez? Eta orduz geroztik, gauza ezberdinak oso diferentek egiten ditugu, elkartasuna adierazteaz gain, albadat etortzen direnekin edo llegatu eta harremanak ditugu baita ere hemen horretan ari diren erakundekin, eta gero sensibilizazio lana egiten dugu. Eta salaketa lana, noski. Noski. 2006 urtean hasi zineten karabanak antolatzen, ez da? Bai. Nora joan zineten lehenengo urte horretan? Esan beharra dago, gu gaudela oso lotuak ongietorri refuxiatuekin, Euskal Herriko ongietorri refuxiatuekin. Eta ongietorri refuxiatuak beste estatu mailako erakundeekin, sare bat egin zen, deitzen dena Karabana Abriendo Fronteras, eta hemen Euskal Herrin deitzen da mugak zabalduz. Eta pentsatu zen, justo urte horretan, ongi dagoela joatean, justo refuxiatu gehien zeuden tokira, garai hartan siriarrak, Greziara. Eta orduan sortu zen idea hori, Greziara joateko karabana bat antolatzearena. Eta joan ginenera, orduan izan zen, jende desente joan zen, autobus desente, nintzak akordatzen zen bat. Eta oso esperientzia ona izan zen, tokian tokiko arazoak eta ezagutzen dituzulako eta jendea eta kanpamentuak. Eta hori oso esperientzia potentea da, ez? Eta orduan, gainera horretarako jarri ginen hango erakundekin horretan ari ziren, eta emigranteekin, refuxiatuekin lanean ari zirenekin harremanetan, eta hor sortzen da sare hori aberastea eta handitzearena, eta gero han dagoen, han gertatzen denaren altabozak izatea onera etortzen garenean, ez? Orduan, hori izan zen gure lehenengoa. Gero, bigarren urtean joan ginen Europako hegoaldeko mugara, hau da Andaluziara eta Melillara. Eta han ere, oso interesgarria da ikusten dituzulako, ze baldintzetan ari diren lanean, migratzaileen aldea ari direnak, eta baita ere zegoeretan dauden eta nola etortzen diren, eta zertan zegoeretan dagoen lanera etortzen diren migranteak, Andaluzira lanera etortzen diren migranteak. 3. urtean, oso laburtuta esaten ari natzaizu, baina 3. urtean izan du ginen Italian, hau da, Iaz, eta Italia eta Frantziako mugetan dauden migranten laguntzarako dagoen jendeetan eta erakundeak. Gero izan du ginen baita ere Sizilian, eta han egon ginen Riatzen, Riatze da Domenico Lucano
alkate izan zen herri bat, non harrera izan den harreraren eredua, ez? Hasieran hiltze hartzen herri bat eta berpiztu zena eta 100 nazionalitateko jendea bizi zena, orain berriz eskuinera pasatu dena. Eta, bueno, Italia bilakaera hori izan du, nola bat ez, oso ezkertara, eta harrera herria izatetik, orain eskuindarrakerekin ez, pasatu da izatea, bueno, oztopo gehien jartzen, oza, nola bat migrazioa izan da haien politikaren ardatza, ez, eta hori, debekuak, eta ikusi da, gero hitz egingo dugu, baina nola debekatzen dute baita jendea salbatzen duten, Mediterranean salbatzen duten jendearen lehorreratzea, ez? Orduan, nola izan den oso larri dago, hango larri edo zaila dute lanean jardutenak migratzaileekin, ez? Eta gero egin ginen baita ere, 2000 urteko apirilean, egin ginen baita ere Euskal Herrin karabana bat, pentsatzen dugulako, karabanak duten helburua nola bat da salatzea alde batetik migrazio politikak, Europako migrazio politikak, eta elkartasuna adieraztea eta jendea sensibilizatzea ekartzen dugun berriekin, ez? Baina beste aldetik baita ere salatzea politika, esaten dugu, migrazio politika hori ere hemendik egiten dela. Bai armagintzan ariten jendearen, edo enpresangatik, bai ahalbideratzen zaielako hemengo portuetan, adibidez, armak esportatzea Arabia Saudira, gero Yemen kontra aritzeko, edo, arresi bat ere egin delako migrazioa, adibidez Bilbo, ekialdeko migranteak oztopatzeko, pasatzen, Britania Handiak pasatzen oztopatzeko, eta gero baita ere, badaukago baita ere Irungo muga, eta kanporak eta irregularrak egiten dituztenak, eta baita ere, eskolak Gasteizen salatu zen eskola segregazioaren arazoa, Iruñan baita ere momentu batean salatu zen razismo instituzionala. Orduan, horrengatik etorri ginen baita ere, egin genuen Euskal Herri mailan baita ere karabana. Eta joan ginen 4 puntu horietara, ez? Irunera, Iruña, Gasteiz eta Bilbora. Kontatu dizu denengatik. Eta aurten, laugarren karabana estatala, badu berezitasun bat dena ez dela bakarrik estatala, nazioartekoa da. Urte hauetan, karabanan izandako urte hauetan, eta baita ere aurten egindako besarkada kanpainaren, migratzaileen eskubideen aldeko kanpainan nazioartekoa izan zen, eta hor josi ziren edo aliantzak eta egin dutena izan da, aurten jende gehiago izatea nazioartekoa ere karabanaran parte hartuko dutenak. Orduan, aurten berriz ere erabaki da hegoaldeko mugara joatea, hau da Andaluzia eta Zeutara aurten. Alde batetik, Andaluzitik sartzen direlako, Europara sartzen diren migratzaile gehien orain, muga horretatik sartzen delako, eta azeleratu duelako jende pasatze edo harrera, horrek arrazetu, nola bateko harrera sistema instituzionalaren gabeziak. Eta nola horrengatik bidali behar izan dute jendea nien batez Europarako bidean, beste hirietara ez dutelako balabiderik. Eta gero baita ere, migrazio politikoan involuzio handia izan dutelako maila guztitan, bihurtu direlako, murriztu egin dituztelako harrerarako ziren
baliabideak eta jarri dituzte gehiago atxilotze eta atxikitze zentroetan, saldatutak dauden zentroetan, ez? Nolabait giza eskubideak ez direlako betetzen, ez? Orduan, pixkat hori izan da, eta, bueno, Andaluzian baita ere eman da, eskuina eta eskuimuturraren koalizio bat, eta horrek ere zaildu egiten du migranteen laguntzarako dauden taldeen lana, ez? Orduan, pixka bat, elkartasuna adierazteko, eta baita ere, salatzeko, nolabait orain dugun erronka datorzkigun urte hauetan dagoen egoera soziopolitikoa edo ikuspegi horretatik da, gure persona guztiek eta kolektibo guztiek harrera ona eta nolabait migrazioaren edo mugimendu askatasunaren aldeko aldarri hori guk duguna, ez? Lan bikoitza dugu hor orain maila horretan, bete arazi egin behar ditugu, saiatu behar dugu gutxienez, nazioarteko hitzarmenak betetzea eta giza eskubideak betetzea, ez? Eta ez bada horrela azaleratu behar dugu, kanporatu behar dugu, urratu egiten direla, eta salatu. Hori alde batetik hori da, alde batetik gure lana, eta karabanak horretarako balio do. Eta gero baita ere, lehen esan dudana, sensibilizazioa, ez? Migratzaileen eta errefuxiatuen egoeraren informazioa pasa eta jendea sensibilizatzea, pixka postura bat hartu dezan, ez? Eta harrera egiten diogun, ez? Eta ez urru horren aurrean, ez? Hori pixka posizio bat jartzea, ez? Datorren egunetan joango zarete, ez da? Bai, hemendik aterako da uztailak 12, eta, inskribiatzeko edo izena emateko epea uztailak 6 arte badago gainiken. Eta orduan aurten pasatzen ga, Granada, Motril, Tarifa, Ceuta, Algeciras, Jerez, Sevilla, Lepe eta Huelva. Huelvako hortuak ikustera eta bizkara salatzea, hango emakume gehienak izaten dira Marrubin, Sasoierako emakume migranteen marrokiarraren lan baldintzak bizkara salatzea eta baita ere haien kontrako asko ematen diren sexu abusuak edo, indarkeria, ez? Hori salatzea eta pixka bat elkartasun ematea han lanean ari diren horrekin babesa ematen dien taldei, ez? Orduan, hiru etapa bezala daude, bata da Granada Motril, hor pasatuko dituzte 3 egun, eta aldi baterako arreta zentroak bizitatuko dira, baita ere itsas erreskate eta salbendurako profesionalekin hitz egingo da. Gero zailtasunak dituzten benetako harrera egiteko. Eta tokian tokiko taldek antolatzen dute 4 egun horietan egingo den guztian onlo egin, bazkaldu oso esperientzia, oso barrenen gelditzen den oso esperientzia importantea delako ez bakarrik gure arteko giroa oso polita delako, oso elkartasun eta oso konplizitate handikoa, eta gainera gero hori hango jendearekiko harremana, ematen diren hausnarketa eta diskurso aberatsoien, aberatsoiekin nola formatzen, bazoaz formatzen zu ere, ez? Eta indarra sentitzen, hori nolabait zabaltzeko hango berri. Eta, hori Granada eta Motrilen, gero bigarren eta Tarifa, Algeciras, Ceuta eta Jerez. Eta, gehien batez Zeutan atzerritar barneratzeko zentroak salatzeko, salaketak asko egin dira, eta baita herriaren defendatzailerenak era oso egoera larrietan bizi direlako hango gehien batez han daudenak, zentroietan daudenak, eta asko baita ere adingabeak. Bai. Eta gero
Hirugarrena da Huelva da bizitatzen lehen esan dudan emakumeen pixka bat elkartasuna adierazteko. Hori da labur bilduz. Hala ere lan mardula daukazute. Bai, lan mardula da, bai. Eta oso esaten dute, oso interesgarria eta oso ezaitortzen za indarrez eta beraztuta, ez? Noski. Karabanaz aparte, hala ere, beste hainbat kontu salatzen dituzute baita ere, eta justu orain uste dute bizpairutan ere murgilduta zaudetela, ezta? Bai. Alde batetik beste erakunde batzuekin batera, bizka bat arrazakeriaren kontrako erakundeekin batera, elkartu ginen Huerta de Peraltako langile, bueno, ez da bakarri langile horreri, langile batzu jarri zaizkie isunak eta baina badago marrokiar bateri leporatzen diote autoritateren aurkako nola deitzen da hori, txinparkatu, autoritarian aurkako atentatua, claro. Eta hori leporututa 2 urteko espetxe zigorra eskatzen diote 2005ko euroen isuna, eta gurutzatzen delako hor atzerritarren legea, Abdenabi deitzen dena marrokiarra, 5 urteko kanporatzea estatutik. Orduan elkartu ginen eta erabaki ginen kanpaina bat plazaratzea eta ja horretan gaude, eta kanpainarako egin dugun lehenengoa da manifestu bat plazaratzea eta ja dagoeneko, ez dakit, zeren hori asteleneko berriak ditut, baina atzoko ez ostiralekoak. Eta ja baziren jaia 600-etik gora kolektibo sinatu zutenak eta pertsonak ere bai, eta ez bakarrik hemengoak kanpotik ere, eta Angerretik adibidez, Elena Malenoren taldea, Caminando Fronteras edo Ginebratik, Italiatik, toki askotik etorritako sinadurak eta elkartasuna ez. Eta zer da manifestoren bitartez labur bilduz baita, zer da esaten duguna, nola batxe hauen borroka sindikala, izan dela klase borroka eredugarria, zen izan da oso klase batasunaren eredu, nola batxe izan da, ez? Eta lortu dutena, langile guztiak lortu duten zerbait da, lortu dute kanporatutako, esan beharra dago, hauen borroka, Huerta de Peraltako borroka duela urte bat edo gehiago hasi zela, oso baldintza kaskarretan egiten ari zirelako lana, bai lan orduak, oso luzeak, 13 ordutako lan orduak, kontratuak baita ere kaskarrak, lortu zen bere borrokakin, hori bere errebendikazioak kontutan hartuak izatea, baina horrek ekarri zuen errepresioa. Eta errepresioa izan dira isunak, eta, isuna desente, ezak zenbat, hemen dauketa puntatuta, non batke, zenbateko isunak, baina, ezak zenbat pertsenei eta euro desenteko isunak, eta gero, hori, honen lehen esan dudana, eskaera. Eta orduan, ikusi da, eta gainera, irudietan, komunikabidek ere edatu duten irudietan, esan dut, leporatzen diotela atentatuaren aurkako, autoritataren aurkako atentatuta, eta irudietan, eta gu badakigu polizia izan zena, oldartu zena hien kontra. Eta violentzia erabilizu dut makarrak haiek izan zirela, eta la ere leporatzen diote berari hori, ez? Eta, badakigu aita atzerritarren legea nola bateko lanpostuak regulatzeko eta kontrolatzeko araudia bezala erabiltzen dena. Eta nola batxe, lan postu edo eskulan merkeak eskuratzeko eta baita ere erabiltzen da
antolatzen direnak, egin batez atzerritik etortzen direnak, ez? Antolatzen direnak eta haien eskubideak defendatzeko, haien borroka hori eragoztea horretarako tresna da, ez? Eta hor gurutzatzen dira zigor kodea atzerritarren legea eta baita ere mozal legea, eta egiten da nolabaiteko ez dakit, nola esan, legezko enkajea edo ikuntza edo, horrelako isunak, gehien batez horrelako isunak albideratzeko, eta isuna bada bi urtetako baino gehiago legeak dio, atzerritarrak dio, kanporatu ditekela, ez? Atzerritarrak. Orduan, horren aurrean esaten dugu pertsona, hori Abdenabi gurekin nahi dugula, gurekin lanean, gurekin borrokan eta libre nahi dugula, ez duelako inolaz ere, inolako delitua bete edo egin, ez? Eta bihurtu nahi dugula gure herria, harrera herria, benetako harrera herria, eta kanpotik etortzen den edonor gure gizartea aberastu egiten duela eta klase borrokare bai, eta orduan eskatzen dugula nola bai, bertan bera utzi daitezela beren kontrako jarritako hori ez, isunak eta hori alde batetik, eta hori Abdenabiren kanpainan, manifestua zabalik dago eta orduan eskatzen dugu sinadurak, gero egingo diren ekintzetako agisatuko dugu zein diren urrengoak, saia pentsatzen ere gaur oraindik ez ditugu zehaztuak, hori alde batetik, eta gero beste aldetik esan nahi nuen baita ere gaur arratsalderako badugula paperak denontzat zorrazismo eta Iruña Harrera hiriak deitzen duen konzentrazio bat udaletxe plazan atxaldeko 8:00 Karolaren, Sea-Watch kapitainaren atxiloketaren kontra, berarekiko elkartasuna eta aske utz dezatela eskatuz, ez? Hori da, orain gauden hori, bi karabana Abdenabinen aldeko kanpaina eta Karola askatu kanpaina horretan gaude murgilduta, ez? Azken finean, Huerta de Peraltako kasua hainbat hilabete luzatu zen greba izan zen, oso gogorra, poliziak violentzia erabili izan zuen, lapsi indikatua bitartean egon zen, eta azkenean lortu izan zuten beren kondizioak hobetzea. No, eske hauek hasieran hasi ziren pizka mugitzen eta baina sindikalizatu zirenean haiek orduan hartu zuten nolabaiteko indarra eta hori klase batasunaren izaera hori eta orduan oso indartu egin ziren eta borroka oso haiek esaten dute borroka asko zemotzagoa izan ziteken benetan enpresak erantzun izan balu asko zelenago, ez? Eta bai, lorpen handiko borroka izan da, eta esaten dute beste enpresetako langileentzako ere onuragarria izan dena, nolabaiteko hitzarmenak betetzen hasi direlako, ez? Eta lan baldintzak hobetzen hasi direlako. Eta gurisa da hori, lehen komentatu duzun bezala, Karola Raketen kasua, elkartasun osoa adierazten digu. Batez ere, Mediterranean sarraski bat egiten ari delako hainbat urteetan zehar. Batez ere, hori, jendea hiltzen ari delako ozeanoan. Bai, deitzen da horrela deitzen zaio orain nekropolitika, eta ez da hiltzen ari direla baizik eta Europako batasunak hiltzen uzten ari delako, edo zuzenean hiltzen. Esan nahi dut, ailegatu garela momentu batetara non gizatasunaren balorea erreibindikatu behar den, pentsa,
esaten dute ilegala dela bizitzak salbatzea. Eske hori ikaragarria da. Oso. Ikaragarria da. Ilegala behar denean izan, ez salbatzea. Justo kontrakoa. Justo kontrako, hiltzea, ez? Eta ordu momentu horretan gaude. Horregatik eta importantea jendea sensibilizatzea, jendea informatuta izatea eta benetan gertatzen ari dena, eta heldu zaigun Europatik heldu zaigun, eta hemen ere badagoen eskuindarraren eta indar neofascistaz deitu ditezkeen diskursoak, diskursaren aurrean plantatzea eta esatea ez guk, haiek eratzen dituzten zurrumurraren aldeak, esatea hori ez da egia, ez? Hori ez da egian, eta goazen horreri aurre egitea, nola? Harrera ona emanez, eta egin behar badira, Karolak egin duena ikaragarria da, baina ez da egin behar dena. Horrelako egoera baten zaudenean, edo beste, zan edo, bide horretatik jo behar dugula. Eta desobeditu behar baditugu guretzak legezkoak ez diren legeak, desobeditu beharko ditugu. Eta obedientzia eman giza eskubidearen aldeko jarrerei. Hor dago ere, Aita Mari Ontxasontziaren kasua. Gauza bera, ez diete uzten hori salbamendurako lanean aritu, eta orain itzuli dira joan ziren Greziara, bestelako lan motak egitea, eta itzuli dira, eta orain esaten dute saiatu behar direla bide administratibotik debeku horiek gainditzen. Hemen hori itxasontzia konpontzen ari den bitartean tramite guztiak legalak egiten, ez? Aita Mari eta Openar zerdin. Eta hori da Espainiako estatuaren debekua. Hori da. Ez dela baita bakarrik Italiara joan behar. Eta hori ere 2 hilabetetan zehar astelehenero salatu dugun elkartzen ginen kontzentrazio batean hori salatzeko, ez? Debeku hori horren kontra, ez? Hori ere, egin dugun beste lan bat izan dela, ez? Erabateko hortan egon behar dozu, iaia. Begoña, ez dakite karabana pasata beste proiekturen batetan egongo zareten lanean, edo oraindik ere... Ez, oraindik ez dugu deus ere, orain hauetan eta seguro baiet sartuko garela. Ez dago gelditzerik. Zorte hona opa dizuegu, hainbat laguetan, lan oso mardula daukazutela aurten, eta saurazki latzez edurren urteetan. Ikusten, seguro baiet. Eta beste batietan ere, etorri dizaitezke, esperientzak kontatzera eta beste gai buruz hitz egitera. Eskerrik asko, zuritzagatik. Mi esker. Zuri. Hau izan da guztia gaurkoz, mi esker horregoteagatik. Bihar ordu berean beste kontuekin itzuliko gara. Eskerrik asko eta bihar arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.